Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Abeslari, ipuin kontalari bertsolari. Zu sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi toko. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. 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 Iribarrez volante handia esku artean, guztiei agur leiotik egindakoan. Atea zabaldu eta igotzen garenean, bozina joa zerneta pozikoaz bidean. Ezkerrera kurba eta kurba eskuinera, zerra pasagunean balazta da. Azelera gailua zapaldu eta aurrera, kontu zuloz betea da bide. Ai, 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 ai. Eta txaloka kantu zurekin batera, keinu egiten diguzu ispilutik begira. Txintxo portatu, piparik ez, goxo ezaguzu, musuak eta piropoak jasoko dituzu. Ezkerrera kurba eta kurba eskuinera, zerra pasagunean balazta da. Azelera gailua zapaldu eta aurrera, kontu zuloz betea da bide. Ai, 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 ai. Zuzara
autobus gidaria? Bai, Eta nora doa zure autobusa? Iruña eta Gasteiz. Ah, bale, poliki, korrikarekin gabe. Bai. A ber, honek nora doa zen, badetuko dugu. Kaixo, Kaixo, zu nora zoaz? Artiu museora. Artiu museora, eta hori non dago, Iruñan? Bai, Bai, Iruñan zoaz, Artiu museora? Gasteizera. Ah, bale, ze susto. Eta zu, mutil nora zoaz? La Virgen Blanca Plaza. La Virgen Blanca plaza, hori non dago? Gasteizen. Ah, ondo pasa orduan, Ea polita den. A ber, hemendik. Zuek nora zoazie? Gasteiz. Gasteizera zoaz? Eta zer ikusiko duzu Gasteizen? Zeledon. Eta zu neskato? Ni Gasteiz. Gasteizera. Eta zer ikusiko duzu Gasteizen? Ez dakit, lotxatu den edo, ez dakit? Apa, mutil, zu zer, nora zoaz? Iruñera. Iruñara, eta zer ikusiko duzu, Iruñan? Ciudadela. Ciudadela, hori, eta zer da Ciudadela? Ui, beste, ume hau lotxatu inda, Ai. Bueno.